Gaurkoa bezalako egunetan, oean geratzeko eskubidea izan marko genuke. Oetik jakitzen ez denak abentura asko usten ditu bizi gabe, asto? Aizue, zein da asteko zuen egunik kutxunena? Niretzat, egun guztiak igandeak izango balira primeran. Niretzat ezkit, igandeak gustatzen. Igandeak ez aizkizula gustatzen? Igandetan nahi dugun beste gera gaitezke oean. Eta familiarekin zein lagunekin ateraldiak egin ditzakegu. Telebista ikusi dugu lasai, eta presari gabe jolastu. Zuk zer diozueneko? Igandea lantegiak itxita, lana egin nahi baina ez goaz lanera. Ez goaz lanera. Eta zuk nere, zer egun duzu begiko? Osteguna! Osteguna? Beti erdian eta traban dagoen egun hori? Niri izugarri gustatzen zaizki, astebururako planak pentsatzen hasteko. Nik egunero pentsatzen ditut astebururako planak. Zu zer diozueneko? Osteguna amonaren eguna, hori ospatutzeko ez goaz lanera. Ez goaz lanera. Iritzi bat eskatzen dizugun aldiro, abestu zerantzun behar duzu? Ez goaz lanera. Neko aski da. Ez da inbesterako nerea. Ez? Galdera bat egiten dio danean, fundamentuz erantzutaneko nuke? Ganorazko galdera egiten didazunean, ganorazko erantzuna jasoko duzu. Ea, zein da asteko zure egunik kutxunena? Niri gaurko eguna gustatzen zait biharkoa eta etzikoa. Orduan ez duzu egun kutxunik? Egun guztia dira ederrak, bakoitzak bere xarma dauka. Eta hori nola egiten da? Ez goaz lanera.